Bueno, ba, nazio konferentzian aukera izango dugu euskal sozialismoa berritzeko ariketa honetan apur bat sartzeko nolabait, ez? Eta dokumentua barik, baina pentsat hausnarketa horretan lantzen ari garen hainbat eduki eta hainbat gaien inguruan, ba, entzuteko, ikasteko, trebatzeko eta bueno, ekarpena egiteko ere bai, ez? Horretarako tartea irekiko dugu nazio konferentzian hitzaldi eta solasaldi ezberdinekin. Behar bada solasaldi zentrala azpimarratzea ere garrantzitsua litzateke, hor bueno, estatuaren itzuleraz itzegingo dugu edo behintzat afirmazio hori zalantzan jarriko dugu bere aukera eta arrisku guztiekin eta horretarako ere ba bueno ukiko ditugu puntako gonbidatuak, pentsalari famatu eta importanteak, Jule Goikoetxe eta Paolo Gerbaudo. Seguro ukiko dugula kriston aukera ebrekin batera, pues, bueno, elementu interesgarriak entzun, ikasi eta horren gainean ere eztabaidatzeko, ez? Nik esango nuke elementu interesgarriak entzuteaz aparte halako apologia bat ere egingo dugula, ez? Kapitalismoak aldarrikatzen du ekonomiaren desregularizazioa eta planifikazio eza, ez? Eta gu justo nahi duguna da deskontrolaren aurrean kontrola, bai? Eta desplanifikazioaren aurrean planifikazioa, ez? Eta estatua nahi dugu hori Euskal Herrian egiteko eta Euskal Herriko nortasuna eta ezaugarri material eta simboliko eta kulturalen arabera egiteko, ez? Beraz, bueno, apologia bat izango da ere. Mainguru hori. Bueno, eta horrekin batera, osteko solasaldiak, hori izango da solasaldi zentrala, baina horren ostean aukera izango dugu saio edo itzali monografikoagoetan ere edukien lanketan sakontzeko eta jarraitzeko, ez? Eta hor, ba, ekoizpenaz, burujabetzaz, lurraldetasunaz eta borroka ideologikoaz beste batzuen artean hitz egiteko aukera izango dugu. Hor ere puntako islariak izango ditugu gurekin, orain ezin ditugu izen guztiak bota, baina bueno, programan ere agertzen dira guztiak, Euskal Herriko militanteak, aktivistak, sindikal gintzan aritzen direnak, denetarik izango dugu eta nik uste dut oso eduki interesgarriak izango direla. Pena bakarra aukeratu behar dela. Hori da pena handia. Bai, agian hemendik animatzea, ez? Gogoeta honetan ez dago egon garenean somatu dugu batzutan ekonomiarekiko badagola halako beldur bat, ez? Otzikara emango bazigun bezala ekonomiaz hitz egiteko eta ekonomia bizitza da. Ekonomia da jartzea hitzak eta perspektibak edo alternatibak egunerokoan pairatzen ditugun egoera edo ditugun sentimentu edo behar hoiei. Beraz, nik esango nuke badirela ere trebakuntzarako ariketa bat eta badira ere, bueno, munduan kokatzeko eta nazio askapen mugimenduan, bueno, kokatzeko eta gure identitateaz gogoetatzeko momentu bat, ez? Eta eztabaidak ere badirela, ez? Zeren main guri hoietan polarizazio igual asko izatea da, baina bilatu ditugu ba perspektiba ezberdinen inguruko, bueno, kontrasteak edo hizketaldiak, ez? Hor badugu adibidez, bueno, ba pertsona batzuk edo ikuspegi batzuk alternatiboagoak izan daitezkenak edo komunitarioan kokatzen duten alternatibaren eraikuntza eta hor badugu beste ikuspegi batzuk agian, bueno, ba estrategikoagoak izan daitezkenak, ez? Edo hor badugu alternatiba batzuk edo ikuspegi batzuk eskualdeen garapenari ematen diotenak monolentasuna eta beste batzuk eskualdeko garapenarekin batera Euskal Herriaren bertebrazio ekonomikoan kokatzen dutena helburua eta abar, bai? Beraz, nik esango nuke bada trebatzeko, bada ekonomiari beldurra kentzeko ere modu bat eta eztabaidak eta dialektika nere murgiltzeko. Bai, bai. Beraz, saltzapur bat egongo da ere. Bueno, guzortuko dugu bestela, ez da, mo? Ba, bueno, esan dako animatu parte hartzera, nazio konferentzian, ostiraleko solasaldi eta izketaldietan, eta badakizue, hasiko gara, hau beste urrats bat da, egindako prozesuan, euskal sozialismora berritzeko ariketa honetan, urrats gehiago etorriko dira aurrerantzean, baina momentuz, nazio konferentzia da daukagun deialdia. Bai, han ikusiko gara.